San Juaneko bozgarren trekiti txapelketa honta. Gaurko atzalde honetan, ba, sei parejak hartuko beparte, eta epaimai bezala Mari Jose Bikendi eta Unai Frantzezena angoie, musika eskolakuek. Txalo ere bat, favorez. Bueno, eta gehiagin luzeu gabe, lehenengo bikotiei ekarriko egoltza, eta hau edie, erresilitia gitariti atoz. Aitor Euskudun, 16 urte, eta Naiara Urresti, 18 urte. Txalo bat beharentzat. Zaudete ustelkeritarako,
Biak zarete mundu ontarako, ustelak bakarrik nahi ditut muserako.